Bueno, pasatu dira kortesiako 5 minutuak, así que hasiera emango dutzagu urriko kulturretzeko artezkaritza batzordeari. Lehenengo puntua izango litzateke aurreko batzordearen bileraren aktaren onarpena. Bideoakta bat da. Beraz, beste komentariorik ez balego, onartutzat emango genduke. Vale, ez dago, beraz, onartuta geratzen da. Bigarren puntu izango litzateke 2023ko bigarren eta hirugarren hiruhilekoari dagokion berangotasun txostenaren barri emotea. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue txostena, eta txostenak esaten duzkuna da, ordainketen epe honetan, aitatutako epean, ordainketen 100% lege epen barruan egindala. Epe barruan ordaindutako fakturen 90,54,44 erregistro dataren ondorengo 30 eguneko epearen barruan onartu direla, eta kulturetxearen ordaintzeko batez besteko aldia aztertutako aldian 2 egunekoa izan dela, 4,24 egunekoa, 4,48 egunekoa izan da apirila, maiatza eta ekainean. 2023ko bigarren hiruhileko ordaintzeko batez besteko aldi globala 3,71 egunekoa izan da, gehieneko muga gisa ezarritako 30 egun gutxiago beti ere. Ez dakit honen inguruan preguntarik edo dauen? Vale. Urrengo puntua gauza bera izango litzateke, baina urrengo puntu berean, 3. hiruhilekoarena, izango litzateke txostena gauza bera, ordainketen 100% lege epe barruan egindala, epe barruan ordaindutako fakturen 199,75 erregistro dataren ondoreko 30 eguneko epearen barruan onartu direla, eta ordaintzeko batez besteko aldia aztertutako aldi honetan 1,83 egunekoa izan dela, 6,48, 4,20, uztaila, abuztua eta irailean urrenez urren. Eta 2023ko hirugarren hiruhileko ordaintzeko batez besteko aldi globala 4,20 egunekoa izan da, gehienezko muga gisa ezarritako 30 egun baino gutxiago beti ere. Beraz, esan genke, hornitzaileak pozik euki behar dugu zala, epe oso laburrean ordaintzen dutela. Honen inguruan espadago ezer, urrengo puntuan, kulturretzeko artezkaritza batzordeko kontratazio mahaiko kideak izendatzeko proposamenaren onarpena. Erakunde autonomoa garen eskero, gure kontratazio mahai propioa daukagu, legealdiaren hasieran alderdi politiko guztiak batzartuta egon ginean, kontratazio mahai honen errepresentazio politikoa zelangoa eta zelan izango zen adosteko. Eta, hemen dakargu ebazpen proposamena onartzeko, kulturretzeko kontratazio maila, artezkaritza batzordeko kontratazio mailan martxan jarri behar dugunerako prest euki dagigun. Eta, ebazpen honek dinoana da, lehenengoa, presidente izango dela kulturetzeko presidentea, mahaikideak idazkari nagusia, udal kontu hartzailea, udal diruzaina, kontratazio eta erosketa sailen teknikari arduraduna, eta gero alderdi politikotatik, alderdi popularra Javier Elorza egongo litzateke, eta EH Bildu taldearen ordezkari Mikel Bildosola izango da. Eta idazkaria kulturretzeko tearen administrazio orokorreko teknikaria. Eta persona edo postu honen ordezkoak, hemen agertzen direna, presidentarena, Getxoko kulturretzeko presidentaren ordezkoa, hori ebazpenez eginda dagoena da, eta plenotik pasatutakoa, eta mahaikideak idazkari nagusiarena, behin-behineko idazkari orokorra izendatzen duen dekretoren araberakoa, udaleko kontu hartzailearena behin-behineko kontu hartzailea izendatzen dauen dekretoren araberakoa, udaleko diruzainarena behin-behineko diruzaina izendatzen dauen dekretoren araberakoa, eta kontratazio eta erosketa sailaren teknikari arduradunera, kontratazio eta erosketa sailaren teknikari ordezkatzeko dekretoren arduraduna izango litzateke. Itzio jokoa emoten da guzti honek. Eta gero, alderdi politikoetatik, Partido Popular taldearen ordezkari... Hori Alicia González del Valle izango litzateke, euskarazko bertsioa ez dago izena jarrita.
erderazkoan bai, baina euskarazkoan ez dago, bale? Eta gero, EH Bildu taldearen ordezkaria Oiane Zelaia izango litzateke. Eta idazkariaren ordezkoa, Getxoko Kulturretxeatearen zuzendaria. Beraz, bonen inguruan, boskaketara pasatuko ginateke. Aldeko boskak, EH Bildu, Alderdi Popularra, Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, gagozan guztiak hau batez onartuta. Urrengo puntua, pasatuko ginateke, betiko moduan, Presidente Andrearen informazio punture, eta hemen, ohiko datuak ekarriko genduzan, programazio datuek, deialdiagaz batera joan jatzue, orain arteko programazioaren datu orokorre guztiak, eta baita be programazioaren aurrerapena. Eta ohiko moduan erakusketak eukiko dugu, gure programazioan sartute, bai erakusketa programazio deialditik ataratakoak, zein urtero legez aldundiagaz batera egiten dugun bosteko erakusketa. Erakusketa hau aldundiagaz batera egiten dugu eta Bizkaiko boste herrik parte hartzen dugu. Eta, aurten eukiko dugun proiektu izango da Kaosetik Kosmosera unibertsoko paisaiak. Eta, datak eta hemen programazioan daukazue, noiz izango da ikusgai eta bar. Gero, ohiko moduan zinema eukiko dugu, zinema barri, zinekluba eta umentzako zinema, ohiko legez. Eta, hile honetan toketan jakune festival nagusia izango litzateke astekorala. Aurtengoan, hain zuzen be, 42. astekorala izango litzateke, eta aurten parte hartuko daben koruak Italiatik, Islandia, Norvegia eta Txinatik etorriko jaku. Astekoralean aitatzekoa da aurten eta tradizioaren, orain arte egondan tradizio baten barruan, eta Erredentor Elizaren 50 urte hurrena ospatzen dabizenez, urte askotan festival hau, astekoral hau, Erredentor Elizan egiten zanez, opari moduan eta euren 50 opari moduan, edo festivala euren 50. urte hurrena alkarlana sustatzeko asmotan, Italiako kontzertua Erredentor Elizan izango da azaroaren 2 zazpiterdietan. Orduan, astekoraleko atxineko ohiturak gogoraraztearren, eta jake Erredentor Eliza euren 50. urte hurrena ospatzen da bizenez, alkarlan baten barruan kontzertu hori Elizan izango da azaroaren 2 zazpiterdietan. Eta gero, data honetan beti etortzen jakun moduan, liburu azoka solidario eukiko dugu, hain zuzen be, 17. edizioa. Aurten, RKNB eukiko dugu, azaroaren 8-tik 12. Beraz, hau be, lankidetzarloagaz lankidetzan egiten dugu, eta proiektu onak eta aurrera ataratzeko asmotan, eta munduan dagozan arazoei laguntzeko asmotan egiten dugun beste ekimen solidario bat izango dago. Ohiko moduan be, hainbat liburu aurkezpen eukiko duguz, antzerkia, dantza, ipuin kontalariak eta musika kontzertuak. Hau, hile honetako programazioa laburbiltzeko asmotan. Ez dakite honen inguran pregunterik dauen, ez dau, urrengo puntura joango ginateke, Getxoko liburutegien euskarianako datu bazkide izendapena. Ebazpena bialdu dutzuegu, eta horretan iragartzen dana da, Getxoko udal liburutegien artxibo digitala esan dagigun, euskarian azarean sartzen dela, eta euskarian azarearen bidez, europeanan be sartzen da. Eta zer da hau, liburutegi zerbitzutatik digitalizatzen dugu zan artxibo guztiak, eskuragarri egongo direla Europa maila osoan. Ez da dozein artxibo sartzen, baldintza batzuk bete behar dira,
katalogatzeko era batzuk egin behar dira, ze gauza bat da artxibo bat digitalizatuta eukitea, baina beste gauza bat da katalogatzea, eta hor lan handi gehien emoten dauena da, katalogatzeko era, eta horrek emoten dauen lana eta balio erantzi guztia. Eta horrek esan gura dau, gure udaliburutegiaren artxiboa, gure ondare kulturala digitalizatuta dagoala, ondo katalogatuta dagoala, eta Europa maila osoan eskuragarri egongo dela gure euskal ondare digitalizatua. Ez dakite besterik, honen inguruan, ez dago, ez da? Udaletxean egin zan moduan, badakizue, 50 langile baino gehiago daukagun erakundetan, barne informazio sistemaren esarpena egin behar dugula, eta deialdiagaz batera joan diatzue udaletxekoaren sistema bera esartzen dugula kulturretxe erakunde autonoman 50 langile baino gehiago daukaguzalako, eta hori, hemen ekartzen duguna da, honen barri emotea, ez da, Getxoko kulturretxea erakunde autonomaren barruko informazio sistemaren sarrera onartzea. Ez dakite honen inguruan bezer dakiz behar duzuen, udaletxeko sistema bera da, baina kulturretxera egokituta. Gero, laguntza sozialen batzordeko kideen izendapena. Honetan egiten dugun gauza bakarra da, zuei eskatu, nortzuk parte hartuko zuen personen izendapena egin alizateko. Badakizue, kulturretxean, udaletxean daukagun moduan, langilek laguntza sozial batzuk daukiezala, eta horretarako mai bat eratzen da. Eta, lasterre konbokatu beharko dugu bat, eta legealdia amaitu danez, zuen izen proposamenak behar izango dugu. Aurreko legealdian, erabilizan erizpidea izan da, eta honetan mantentzen dugu, baina zuek eman beharko duzkuzu izenak, batzordeko kideak izango litzateke zela mai honetako kideak. Baina, ez dakit datorren asterako bialdu alba duzkuzu izenak, guk ebazpena egin alizateko, eta... Zehaztu kopurua izan behar dela, euren representazio bera, baina ez duela zertan izan kide berak. Bai, representazioa horrekatu izan behar da, ez da, politiko eta langileen artekoa. Beraz, gu bederatzi bagara, udaletzeko, barkatu kulturetzeko beste bederatzi langile egongo dira. Eta orduan horrekatu. Eta euren ordezkariak ez dutela zertan izan eurak, ordezkoak, ez da zuzuek izan behar, baina aurreko legealdien. Oso harin zehazteko, laguntza batzordeko kideak ez duzu zertan izan artezkaritza batzordeko berberak. Alderdian erabaki dezakezue beste ordezkari batzuk izatea. Guk jakin behar dugun bakarra da, garbi esateko, artezkaritza batzordean kide bat daukanak, kide bat izan behar du laguntza sozialen batzordean, eta alderdiak izendatu behar du. Hor gero ja zuek nola erabakitzen duzuen kasu bakoitzean, zuen eskumena da. Eta erantzuk ondo esan duen moduan, 9 ordezkari politiko egongo zarete mailan, eta 9 langile egongo dira mailan ere. Hala agintzen duelako arauak. Hori zehaztapen, baina bitxikeri moduan, aurreko legealdian, bertoko kideak, maila pasatu ziren zuzenean, baina zuen hori zuek erabakitzen duzuen. Eta, hemen beste puntu bat, ze bihar, informazio txiki bat, ze bihar joango da, ogasune batzordean, joango da kreditu gehigarri bat bihotzalai abesbatzarentzako. Eta edukia guk kudeatzen dugunez, sin más, badakiz azaltzeko zer izango dan, jakin dakizu moduan, bihotzalairen egoera, lokal barik geratu zen, lokal bat erosi dau, eta gu prestatzen gabizena da, 60.000 euroko diru laguntza bat, euren proiektu hori diru laguntzeko. Ez da, hain zuzen be, momentu honetan obratan dagoz, eta obrak guzti horrek diru laguntzeko asmotan izango da. 60.000 euro, eta bihar pasatuko dira ogasun batzordetik plenora igual izateko.
Bai, hauek bazeukaten diru laguntza izenduna, bihotzaleko, hau da, hortan obrak egiteko, ez? Bai. Eske, gogoeta bezala, ikusi dugu adibidez besteekin ez dela, hori emango zeu beste erabilera bat bihotzalaietik gain? Bihotzalaik hor daukan asmoa da eurentzako lokala eukitea, eurak leku eukitea, baina beste proiektu batzuei be zabalduta egongo da. Hau da, beste koru batzuk edo batez ere zelan egokituko da den, obra zelan egiten da bizan arabera, batez ere musikara egokituta egongo da espazioa, ezta? Armaiak eukiko dauz, eta orduan, dantza egite horri igual gatzi egongo da, armaiak dagozalako, ezta? Baina batez ere insonorizatuta egongo da, eta orduan batez ere musikara egokitutako programak batzuk ere eukiel izango dabez, eta espazio horren helburua da euren jardura egitea, baina beste eragile kultural batzuekaz harremana sustatzea, sinergiak sortzea, proiektuak amankomunean egin ahal izatea, eta beste batzuek behar izango balebe, koordinatu egingo leukie espazioa, erabili ahal izateko, ahalik eta gehien aprobetxatu ahal izateko espazioa. Hori bere inkabuz, ez? Ez zuen ikuskaritzarekin edo beraiek ingo dute hori... Gaur-gaurkoz hau lan joango da. Gero bai daukagu asmoa, ongo bere ikustea eta jarraipen bat egitea eta hori gertatzen dela, ze guretzako diru laguntza hau eta martxan jartzeko motiborik garrantzitsunetarikoa izan zen, zabalik egongo zala, beste proiektu batzuk horre egoteko, ez da? Ikusi genduan, alkarteek edo eragileek euren artean proiektuak eta harremanak eta sustatzea oso onuragarri ikusi dugu gure kulturarentzako, gure herriko kulturarentzako, eta holango espazio bat sortzea eurek kudeatuko dabela eta zandagigun herriko alkarte baten iniziatiba etortzea hori oso begionez ikusi dugu eta horregaitik gure apostua hori gertatzeko. Bale, informazio puntua inguruan ez badukagu nik daukat ezer gehiago. Azkenengo atalera pasatuko ginateke, galde eskaera atalera. Eta lehenengo preguntea EH Bilduk dauka registratuta 22,23 zenbakiagaz. Nik erzuko egingo duzu? Bai. Bai, musike barri eraiki zenean, jatetxe bat prestatu zen eraikinean bertan, okerez bagaude musika eskolako goiko solairuan. Hori dela eta hauek dira argitu nahi ditugun galderak. Jatetxe batek behar dituen tresneria guztia du aipatutako ekipamenduak, zenbat diru inbertitu gastatu zuen udala jatetxea atontzen eta tresneria prestatzen, ze asmo du udalak ekipamendu horrekiko, zergaitik ez da zabaldu edo ez deitu oraindik. Gero bestalde musike barri barruan kontzertuetarako prestatuta dagoen aretoaren ondoan tabernako barra batzuk ireki ziren. Okerez bagaude udalak barra horiek ez deitzeko saiakera egin zuen, baina atzera egin zuen. Beraz, hauek dira argitu nahi ditugun galderak. Udal gobernuak badu asmoa barra horiek ez deitzeko, noiz, kulturetxeak musiki barri nostalaritza zerbitzu osagarria eskaintzeko asmo bat du, eta zergaitik ez da bertan ezer ez egiten. Bale, amaieratik hasiko naz, bale? Zuok hemen zati baten dinozue, okorrez bagaude, odala barrak horiek ez litzeko saiakera egin zuen, ez da egon espedienterik horren inguruan, ez dugu inoiz holako prozedurari ikasi, bale? Barra horiek esaten duzue, ambiguak izango litzateke ez batik bat, eta horre barrak ez dago ze guztiz osatuta, ez dago ze egokituta taberna edo barra batek behar dauzan gauza horretarako. Horrek egokituta dagoz bati bat, momentuko behar izanei erantzuteko. Eta beti ere ekitaldi batera lotuta. Ez da zabalik dago eta kamareru bat dago holango barra baten atzean eta sartu eta urten zaitek. Ez beti dagoz ekitaldi batera lotuta.
Hau da, Ramiro Pinilla sarietan, Aizegetxo sarietan, edo bestelako, beste hainbatek antolatutako hainbat ekimenetan, erabileran egon dira. Erabili dira, eta erabileran dagoz. Baina, ekitaldi motak eskatzen dau horrek erabiltzea edo ez erabiltzea. Eta ekitaldiak eskatzen dauenean, erabiltzen dira. Antzerki bat ikustera basoaz, sartu eta urtetzeko barra edo ambigu horrek ez dagoz erabileran, batez ere antzerki bat ikusten azararako sartuko edariagaz, orduan horretara ez. Baina beste ekitaldi mota batzuk dagozanean, guztiz erabileran dagoz. Eta izatez erabiltzen dira, orain dela gitzi Ramiro Pinillatan, euskera zerbitzutik argia ereiten sarietan uste do prestatzen da bizela catering bat, ez nago ziur, baina uste do baietz, ohikoa da, beraz nik suportzat egongo dala, eta Aizegetxo sarietan be, pandemia ostean be, berreskuratu genduan ohitura hori, eta erabileran egongo dira horrek espazioak. Eta gero beste aurretik galdetzen diren galderak, tresneria zenbat inbertitu da eta bar, guk horretan, guk ez dugu eskudeatu espedient horrek, guk informazio hori kulturetzean ez daukagu. Vale? Claro, bai, ulertuta. Honen arira, claro, igual, eskari bat sartuta genukan bisitatzeko edo ikusteko hau guztia, ez dakit aspaldi bidali genuen eta ez dakit erantzuteko asmoa zenukaten, jaso duzue? Guk erantzun dugu. Erantzun da dago eta zuen notifikazioa daukagu zuek erantzuna jaso duzuela. Bale. Ondo. Bale. Honen inguruan espadago besterik, hurrengora pasatuko gara, 22-42, hau baita be EH Bilduna. 2023ko irailaren 29tik urriaren batera, Getxo komiki azokaren 21. edizioa ospatu da Sake plazan, eta bertan 40 saltok izan ditugu. Azalpen horrekin batera, urriaren 3an, asteartean, ateratako argazki batzuk atzeki ditugu, eta horren inguruan hurrengo galderak ditugu. Argazkiak ikus daiteken bezala, zergatik dago zabor hori guztia azoka bukatu eta pi egunetara? Nori dagokio komiki azoka amaitu ostean Sake plaza horretik zegoen bezala ustea? Bale, bueno, alde batetik egia da komiki azoka publikoarentzako 29tik batera izan zala. Baina antolaketarako, preantolaketa alde batera itxita, baina antolaketa in situ egiteko, horren datak ez ziren 29tik batera. Baizik eta urriaren 4 arte hartuta egoan. Ze, klaro, espazioa hor dago, erabilera jendearentzako hor dago, eta montajerako egun batzuk lehenago behar duguz, eta desmontajerako beste egun batzuk geroago. Beraz, ez da handik eta egun bitara hori holan dagoala, eta oraindik egun bitan holan egon dala. Izan zen, desmontajea urriaren 4 arte egoan aurre ikusita, garbiketa tarea ondo koordinatuta egoan, izan da, guri dagokigu garbiketa hori, garbiketa zerbitzuagaz koordinatzea, baina, egia da, urriaren 3an, garbiketa tarea atonduta egoan ordurako, desmontajea arinago amaitu eben. Eta orduan, klaro, desmontajea arinago amaitu ebenez, garbiketa tarea noiz egoan sartuta, hor lapsu bat izan zen. Eta just izan zen, argazkiaren momentuan. Orduan, arinago amaitu eben. Bestalde, egia da, desmontatu egiten da benak, desmontaje egiten da bena, euren tramankulu guztiak eroaten da bezala, eta normalean, estanak kudeatzen da bezan esleipena eginda daukien bakotzak, euren gauza guztiak eroan behar da bez. Eta kaja horrek
teorian ezebesan estanean itxi beharko. Bale? Euren materiala sobratu baiake, sobratu jakena, ez badabe nahi, eurek kudeatu behar dabe. Horbe, datorren urterako be, esan beharko deutzegu zeo zer estaneroei, ze, klaro, evidentemente, estanak jartzen dabe esanak, besten zaborrak ez dabe eroaten. Baina, garbiketa koordinatuta dago, baina desmontajea arinago amaitu zen, bizkorrago ibili ziren, eta orduan, garbiketa tarea sartutagoan ordurako, argazki atera zen. Nik ohar moduan bakarrik gehituko dut zuen argazkian ikusten den moduan, esia dago argazkiaren bukaeran, bai? Orduan, ikusten duzuenez, benetan hau da, esan dezagun ikuspegi operatibotik, egia da, plaza osoa ezitu behar genuela, eta horrek azkenean, herritarrek bete dezakete edo ez, bai? Baina gure lan ikuspegitik, egia da, eta ados gaude eta Irantzuk esan duen moduan, hurrengo urterako eskatuko diegu editorialei, fenomeno batzuk aldatzen ari direnak, editorialek normalean dena eramaten dute. Suposatzen da, estanean daukatena beraien edukia dela, beraien diru iturria. Baina aurten gertatu zaiguna da asko, flyerrak egin dituztela, bereziki, eta banatu ez dituztenak edo bertan utzi, eta gero egon dira alako beste zabor kontu batzuk. Gure operatiban, hori, esia asteazken goizean kendu zen, jadari garbituta zegoenean guztia. Egia da plaza oso handia dela eta herritarrak berdin pasatu zirela. Hurrengorako jarraituko dugu, baina azalpena hor dago. Gure aurreikuspenean behintzat, montajea asteartean bukatzen da eta garbiketa asteazken goizean eta horrizten da. Eta justu adierazten nuen, zuek agertutako argazkian esia ikusten dalako. Baina egia da, plaza osoa ezitzea oso zaila dena. A mí me gustaría preguntar, ya que estamos hablando del Salón del Cómic, si hubo algún expositor que quedó fuera por no cumplir los requisitos que se pedían o por falta de espacio. Hombre, a ber, nik dakidana da, berrogei estan esleitu zirela, berrogei jartzen direlako, eta batzuek eze bezala baldintzak betetzen. Hau da, egia da, berrogei ez genduzan berrogei eskari bakarrik jaso, ez dakit 42 edo 43 izan ziren, buruz nabil, separe bat edo geratu ziren kanpoan, baina kanpoan geratu ziren baldintzak betetzen eze bezalako. Baldintzak bete izan bezan, segurantzean, batzuen artean edo puntuazioa edo baremuen eslepen deialdian, horra gertzen diren baremuen arabera esleituko ziren. Baina kanpoan geratu ziren baldintza batzuek betetzen eze bezalako. Sí, pero de haber cumplido las condiciones, ¿no han pensado en ampliar el espacio donde instalar los stands? Hombre, bueno, oso azalpen teknikoa da, bai. Es cierto que el Salón del Cómic ha tenido más stands en ediciones anteriores y es cierto que tenemos que adaptarnos a los espacios disponibles en el espacio público. En este aspecto yo creo, y puedo decirlo sin ningún problema, para el Aula de Cultura estamos en un proceso de adaptación del propio proyecto, porque la plaza se ha modificado, ha habido un proceso y efectivamente este año hemos adaptado el salón a la plaza. Las actividades las hemos mantenido en RKE principalmente, el programa de actividades, pero entre la valoración que todavía estamos terminando, pues vemos que tenemos que intentar mejorar la conexión entre ambos espacios y ver si a futuro efectivamente debería crecer o no. Sí es cierto que puedo decir que el año pasado no se llegó a registrar 40 solicitudes, este año sí que se han pasado más de 40, pero como muy bien ha indicado Irantzu, las que quedaron fuera no quedaron fuera por no disponer de stands, sino porque en concreto, y el expediente está consultable ya y la respuesta facilitada, la documentación que presentaron los solicitantes y el solicitante no coincidían. Y la norma dice claramente en la convocatoria, es decir, que si yo voy a poner un stand, soy yo quien tengo que cumplir con todo ello. No puede ser que yo me presente como stand para que se me valore a mí, pero luego sea otra editorial la que vaya a presentarse ahí. Fue la respuesta que se le ha dado a las dos solicitudes que fueron rechazadas en ese caso. La propia convocatoria indica
en caso de haber un excedente de más demanda que los espacios disponibles, cómo se van a repartir en ese caso. Pero en este caso no hubo necesidad, fueron 40 las que entraron y 40 los espacios que había. Vale. Gai honen inguruan preguntarik ez badago, azkenengo galderara joango ginateke, 22-71 zenbakidune erregistroko idazkia, eta hau Alderdi Popularrak dauka registratuta. ¿Bai? Esto, desde un grupo municipal popular solicitamos información acerca del cine comercial que está o estaba previsto proyectar en Musiquebarri. ¿Se va a ofertar ese servicio? ¿En qué fase se encuentra? ¿Y para cuándo tienen previsto ponerlo en marcha? Bueno, gai honen inguruan esan ikena da, uste dut aurreko legealdiaren hasieran honen inguruan berba egin zen, eta ez dago aurreikusita zine komertzialik egotea, ohiko programazio baten barruan. Noizbenka azken proiektuak ekartzen doguzala eta bar, bai, espazio publiko bateri legeak izten dutzen esparruan. Esan beharrekoa da, espazio publikoetan eta kudeak eta publiko egiten den espazioetan zine komertziala programatzea oso araututa dagoala. Eta ez da hain legeak dagoz. Espazio publikoetan zine komertziala egiteko azkenengo estrenuak eta bar. Baina denbora bat pasata, legeak uste dut markatzen dauzala 12 hilabete pasatzen direnean estreno batetik, espazio publiko baten programatu daiteke holango gauzak. Beraz, daukagu zan zinemaren inguruan lan hildo horretan, euskal produkzioak, gure inguruko zinema, gure inguruko artisten, gai garrantzitsuak eta jorratzen diren heinean, horren aldeko azken estreno horren aldean apostu egingo dugu legeak baimentzen deuskuzan momentuetan. Ze araututa dago, prozedura batzuk dagoz, espazio publikoetan zine komertziala proiektatu ahal izateko. Bale, idatziz ez daukate ezer gehiago erregistratuta, ez dakit inoke, bai? No, me gustaría saber el estado en que se encuentran las obras de la Casa de las Mujeres de abajo de San Nicolás 23, porque había habido un retraso a cuenta de unos hallazgos arqueológicos más antiguos de lo que se esperaba. Entonces, para ver más o menos en qué punto están. Kulturretzea ez da kompetentea emakumeen etxean? Ez gara? Emakumeen etxea bardintasun arlotik kudeatzen da. Vale, gracias. La Casa de las Mujeres de San Nicolás. Vale, parkatu, el txoko, la txokerak. Claro, nik beti izan dute txokerak. Alan dabe. Txartu bideratu dut, emakumeen etxea esan dozu, ni emakumeen etxera joan. De San Nicolás 23. Txokerak, alan dabe. Kulturretzea ez da kompetentea honetan. Obrak eta bar udalerekin bat da nenean, udalerekin. Aunque haya... ¿Aunque? Pero aunque haya restos arqueológicos y cosas de cultura que se han encontrado ahí. Baina horretan udaleraikina dago lanean, eta resto arkeologikoak eta bar, gu bai kulturretzea gara, baina horretan aldundea dago sartuta. Eta izan, ez da ondare. Vale, gracias. Besterik ez balego, amaitutzat emango dugu urriko artezkaritza batzordea. Eskerrik asko.